Zer esaten da, esmoti. Esmoti, Baina esmuzi. Smoothie. Mango, laranja eta jengigre esmuzia. Esmuzia! Hori da gure gaurko azken, eta bueno, errezeta erreza. Ez daukana iningo misterioik. Hortarako daukagu, laranja zukua, edari vegetal bat, esnea erabili aldugula baita, edo zein nahi duzuena. Eta gero, mangoa, jengibrea, eta piper beltz pixka bat. Altxatzeko. Bai, zu, lasai, jaionen nik ingo dizu lan, zu gaur deskantzatu. Mangoa goin, udazkenian da sasoia, orduan mangoa goin dauzkazue, nahiz eta kanpokoak izan eta presioz aldetik hobeto eta batez ere zapore aldetik. Bueno, bada batzutan mango batzu jate itxuzkunak, ordaindu behar dana, eta ero esen zaporik ez daukaten. Bueno, kanpokoak diozo eta egia esan mangoa aspalditxoti daukegu gure merkatutan eta nahiko ezagune da edo biztera ezagun egiten zaigu, baina dena den, zenbat fruta exotiko daude gaur egun gure saltokitan. Eta oharkaben agian edo ikusi dituzue, eta ja ezagunak, behintzat, ingo zaizkizue, gutxi bada ere, adibidez, dragoiaren fruta edo pita jaia. Ikusi ze kolorea, arroxa, arroxa koloretxo batzu badito. Nik hori dut ezautzen. Nik ikusita, probatuta edo dastatuta ez, baina gure animatu beharko ginek. Bai. Beste alde batetik, tomatilloa edo alkejenge, Akeke? Alkejenge. Eta beste bat aipatzeko litxi, hau? Bai, litxiak bai. Litxia bai. Litxia gehien bat ikusi izanen duna da wok edo, ez? Haulako bufetetan. Ni dastatuta nau, probatuta nau, eta ez ezkit asko gustatzen, baina, bueno. Bai. Oituren arabera da. Jango genitxun igual sasoikoa gero, nahi duzan, mango hau zoragarri dago. Baina zemate izute mango bat, ez dagoen helduta, eta esatezu. Bueno, horre bai ezagutu imarko litzeke, ezagutza eta bar. Eta aipatutakoa errutikoa da, ez da gurea edo, bueno, hau ontatik atzerritarrak dienak ere be, gero eta gehiago edo ez, gurekin daude, eta beraientzako kasu hontan fruitu guzti hauek gurekin izatea eta gure saltokitan izatea, beraientzako euren herrikin lotura bat izatea ere bada. Orduan, guri bidaiatzeko aukera ematen digun bezala, olako fruitu dastatzea, beraiek lotura hori mantentzeko. Igual tropikoan izan da zagarra izatea, zagarrik ez dago. Nik ez du zagarrik aurkituan nik. Bai, edo, bueno, haizu, ez? Zenbat eta zenbat gauze ere bai, Euskaldun ere hemen joan zenen Ameriketara, zenbat gauzera emango zituen, edo han izatea. Bai. Ez, kasu hortan, hemengo Euskaldun gastronomikin eta lotura hori izateko ere bai, izango zen. Bai. Edo eskertuko zuen. Eta batez ere, beraien errezeta egiteko, eta hori ondo etortzen da, nahi izan garai batean nahi zenituen menin, ez da, Kolombiako errezeta bat, eta osaiak bilatzeko erottu egiten za. Eta gaur egun, badaude olako lokutorioak eta olako tokitan, da, Durangon daukegu bat. Eta ekarri behar ditut osagaiak. Dana da, Errumaniako osagaiak, baina dena. Ikusgarria, eta ni askotan sartzen naiz bakarrik ikustera zer dagoen. Eta ia zer ez duzu, die asko, egiten duten lan asko, txerrikiak eta holan, ketuak. Eta horiek pila bat isostuta saltzen dituzte, gero baita arategi moduan eta gu bezala, babarrunekin eta txitxirioekin da horrela jati dituzte. Aholku eskatu, edo zerekin kombinatzen duen, ezkontzen duen, edo nola prestatzen duen, eta ekarri gurera. Errezeta berezi moduan jaio honestak gustatuko zaizu. Zeba? Zatik? Tripakiak. Bakizu nola egiten dituzten? Sopa txuri bat da. Tripakiak egiten dutena, esne gainakin eta horrela, eta emakumea santa bera izan, eta hau zelako da. O te gusta o no te gusta? Eta, tripakikin hemen pixka berdina gertatzen zaigu, ez? Bai, eta martorrikin gustatzen zaizu edo ez, nire kasunez. Argazkiak ustezu eta da, benetan txuria holan sopa zuri bat, eta... probatzia da, jaione. Probatzia da, izango da. Ekarriko dugu, egon baten. Ados. Hemen, piper beltze, hoxe, 2 buelta, 3 buelta bota izkiot, eta osagai guztiak ondo irabiatu, eta hau gozaltzeko, gozaltzeko ondo etortzen da, ero postre askar bezala. Gogoratzen, Donadoni, bai. Oida, berak esandakoa, berak izozki badauken mangoakin da, gorputze hartzezula dauken fibrangatik, ikusi hemen ere, esmuzi honek ze gorputze hartu dun. Bai. Berea, hau, Fernando Alberdina da... Ikusi. Pasada.
Da, krematxu. Trampantojo, ematen du kuia edo kalabaza krema. Oin, botatzean ikusiko duzue. Arek egiten du, izoskia da, gero espeletako Mango eta piperrarekin. espeletako piperra hainbat eta hainbat sari jaso dituna. Bitu. Hone, bigote utzi behar dugu, Bueno, Atzoko budinakin, gero txapelketa, zeine bigote handia utzi, atzoko budinak. ni desiatzen nago probatzeko. Txintxina, errutiti badare? Ba, piper beltza buelta banek zo? Ez, nahiko, Nikola. Nik, Lehenen nahiko pipertuta ez dut ze. Bueno, topa. Aixante, monamu. Zuegatik, gugatik, denogatik. Krema. Testura da. Jaione, saltzazu zerbait. Oye, Mara, una, miaskatu aurpegia. Katuaren umia, katakumia.